Lagunak, gaurkoan Erromatik ari naiz eta bitz esan nituzke Aita Santuaren inguruan. Hemen atzean agerian da San Pedro Basilika eta bertan lurperatua dago San Pedro Apostolua. Bera martiri zuten hemen Erroman, Neron enperadorearen perseguzioan, eta bere izan duzen Jesusek bere ondorengo bezala izendatu zuena. Horregatik, hemengo lehenengo apezpiku izan zelako, bere ondorengoak, Erromako apezpikuak, konsideratzen ditugu Aita Santu. Eta halako toki berezi bat emana izan zion Jesusek. Bere izena Simon zen, eta Jesusek aldatu zion, Kefas jarri zion, Petrus, latinez, horrek esan nahi du harria, arkaitza, eta harri horren gainean, arroka horren gainean Jesusek eraiki nahi izan duzuen bere eliza. Horregatik, Aita Santuk oso paper berezia dauke. Eta guk katolikook egon behar dugu Aita Santuarekin. Berak Aita Santu bezala erakusten duena, bere magisterioa guk entzun behar dugu, eta saiatu beharra daukagu. Ez Aita Santu bat edo bestea dagolako, baizik eta Aita Santua delako. Pentsatu behar dugu, Aita Santua dela Pedroren ondorengoa. Eta Jesusek eskatu digula, ari entzun dezaiogula. Badaude batzuk, akaso Aita Santu, lehengo Aita Santuen oso aldekoak, eta oaingo Aita Santuen kontra, hori ez da jarrera katolikoa. Jarrera katolikoa da, Aita Santua Pedroren ondorengo bezala konsideratzea. Oain Frantzisko gure Aita Santua. Eta beste apezpiku batek, kardenal batek, apez batek ez dakize esan duela, eta guk aiku behar diogu Aita Santuari. Eta Aita Santua hemen bizi da, eta gainera hemen aukeratzen du, Aita Santu bat hiltzen delarik, edo Aita Santu batek dimisio ematen duelarik, hemen elkartzen dira, aurrena basilikan meza bat ospatzen du, eta gero ateatzen dira basilikatik eta Kapilla Sistinara joaten dire, Beni Creator Spiritus kantatuz. Eta han elkartzen dira munduko 80 urtetik beherako kardenal guztiak. Eta haien artean, otoitz egiten du, hitz egiten du, eta botazioak egiten dituzte. Eta ez dira ateratzen bertatik, bi eren minimo, bi eren kardenalek bati botua eman arte. Eta orduan huraxe aukeratzen da Aita Santu. Botuen bi erenak jasotzen dituenak. Eta bi erenak lortu arte horregoten dira botazioak eginez. Eta botazio bat egitenan aldiro ezpada lortu, kopuru hori, minimo hori, hor badago tximini bat, eta bertatik beltza ateatzen da. Orduan jendeak badaki botazio bat egondu dela, eta beltza atera dela. Ze haiek egoten dira, erabat isolatuta. Ez du inongo kontakturik eukitzen kanpoko jendearekin. Eta azkenik lortzen delarik, behar den maioria, orduan txuri-txuri ateratzen da. Orduan ja jendek badaki, Aita Santu berria aukeratu izan du dela, eta etortzen da presaka onera plaza bete-betea egoten da, beak gutxi gora bera ordu beteo ematen du prestatu arte, eta balkoira ateatzen da. Bere lehenengo hitzak eta bere lehenengo saludoa, eta orduntxe anuntziatzen da norden Aita Santu berria. Hauxe da San Pedro plaza, erdin Egiptoko obelisko bat, basilika eta inguruan kolumnatak. Izugarriak, Santu Pilo erra daude. Hor goien, berez Aita Santun kuartoa hor dau, eta lehio hortatik angelusa eta errezatzen du, baina gaur egungo Aita Santu, Frantzisko Aita Santuk aukeratu zuen bizitzea Santa Martan, beste apez egin. Hemen plaza erdin, inmigrantei dedikatutako eskultura berri bat jarri du, gogoan izanik zenbat jende ibili behar izaten den batetik bestera, askotan arriskuan eta beren bizia jarriz, barkun eta haien omenez hementxe jarria dago barku txiki hau. die
guardia suizoak. Vatikanoan sartzeko beste sarrera bat, eta hortxe ikusten da jendarme bat, beste hemen egoten da beste seuri talde bat, jendarmeak. Eta hauxe da munduko tenplu katolikorik handiena, esan bezala. Hauxe da Michelangeloren Pieta izenekoa. Hemen lurren agertzen dira, noraino aiatzen diren munduko beste tenplu handik. Esate baterako hemen agertzen da Londresko San Pablo noraino aiatzen den. Edo hemen Florentziako katedrala. Eta hor aurrean Berniniren kolumnata dago. Eta hori da zuzen ere bertan aldare nagusia egoten da. Aita Santu hortik ematen du meza. Eta horren azpin dago San Pedroren hilobia. Eta hauxe kupula barrutik ikusia. Ikusgarria benetan. Eta hementxe Vatikanoan sartzeko sarrera ikusgarri bat, bertan ikus dezakegu kalabera bat, heriotza aipatzen duena, eta eskutan arleju bat daukena. Ondar arleju bat, gogoraziz bezala, denoi, baita Aita Santuei eta denoi, heriotza lehen edo berandugu aiatuko zaigula. Ikaragarri xamarra da, baina egi handia. Eta hortxe entzuen Aita Santua. Jesusen bihotza. Eta hementxe berriz ere. Guardia suiziarrak, suizakoak izaten dira, eta esan genezake Aita Santua zaintzeko eta hemen egoteie. Eta bere trajea oso berezia da, baita ere Michelangelokola diseinatutakoa. Eta hemen oso gauza karakteristikoa da. Ezkon berriak. Eta besterik gabe, San Pedro Basilika bisitatu ondoren, eta Aita Santuaren garrantzia gogorazi ondoren, hemendik saludatzen zaituzten. Ongi izan denak.